Beno, ba, orain txekarreko izkizu txostenak. Ondo. Apa, Julen. Kaixo. Txatea, eta eseri mesedez. Bueno. Zertatzen da. Zeri buruzari, zara? Badakik zertaz nabilenta ez luzapenetan ibili. Galdera zehatzako egin beharko didazu. Ze gezur esan dik aitak, nigena agertu bez egiteko. Aitak esan didana ez da gezurra. Neure begiokin ikusi dut. Ikusi zer, zeri buruzari? Horain dela gutxi arte. Aitaren gamaino konfiantza gehiago nuen zugan. Mirestu egiten zintuden. Zer dela eta esaten didakuri? Ederki engainatu nauzu. Julen, nik ez zaut inoiz engainatu. Horain badakin hori znitsi berdi dudan. Zu, nere amarekin. Zer? Ni zuen amarekin hori esan dikaitak? Julen, sinestu idak, nik ez diat sekula ez zer izan zuen amarekin. Hori zuen aitak asmatutako gezur zikin bat baino ez duk. Barrua behar dik horreitio, horrelako bat asmatzeko. Orduan, amari buruz esandakoa ere gezurra. Zer esan dik amari buruz? Ego aldean dagoela. Ez dagoela bigon. Horregatik ninduzun eraman nahi. Julen, zuen ama bigon zagok. Hori gezurra da. Nere ama ez dago bigon. Neure begiekin ikusi dut, eta ez da sekulanan egon. Zer? Bai, aitak eraman ninduen eta nere ama etzegoenan. Julen, zuen aitak asmatutako azpikeria baino ez duk hori. Horain txorte zuen ama bigon egon duk zine egiten diat. Ba, bigon ez zioten gauza bera. Ez omen da neri amaren izeneko inorregonan. Aitak, hori duk, aitak beste psikiatrikoren batera eroango zian. Xildu zaitez, gezurti bat zara, gezurti gutxa. Julen, nik zer dela eta esango diat bairi, gezurrik. Oso zikin ari zara portatzen familiarekin. Lagun zaitzake zerbaitetan? Ez, eskerrik asko, ez da ezer gertatzen. Keixo, nagusi. Beno, ni bokatu dut eta etxera noa. Bihar arte? Bai, bihar arte. Tira. Ezer behar duzu? Ez, eskerrik asko. Beitu, enuke zuen arazoetan sartu gura, baina garbi entzundu zure ilobak esan dizuna. Ta hori ez da nire arazoetan sartzea? Barkatu, nire laguntza eskaini baino enuen gura. Iruditu zait, bakarrik zaudela nire moduan. Eta entzun gura dizun norbait behar duzu aldamenean. Baina oker nengoen, barkatu. Bihar arte. Da, azte zan dudan non baita juteko asmori baduzu? Ba, ez dut uste. Zu? Ez dakit, nagusiak initzein beharko dute jai ematen didan, edo? Tira, ba, sorti zan. Bueno, nero arte. Agur. Nekanez. Bai? Barkatu, zakarkeria. Beno, ez duzu zuzen... Lengo gonbitari usten badiozu, gustu hartuko nuke zehuz ez zurekin. Eutxiko ez diot, ba. Bina. Ta, bazbazteala? Ba bai, zerbait hartzera. Itxun pixka bat, neu ere zuekin joko naiz, eh? Jo, ez... Gustora joango nintzateke zuekin, baina berandutu egin zait eta etxera joan berra daukat. Zato zozer hartzera gizona. Joango zara, gero be? Mil esker, baina ez. Ez dut emaztearen erretolika entzun nahi. Ondo pasa. Beno, gabon. Bai, bihar arte. Tira, zergatik onbidatu duzu? Beno, banekin, ez dela etorriko eta horrela ondo geratu naiz. Hai, ondo geratu zara etorri ez delako, baina etorri izan balitz? Beno, apur batean sufritu beharko genuen, baina laster alde egingo zuen. Ja, ez duzu ondo ezagutzen. Ederra eskapada. Talako batean konturatu nintzen. Iloba nigandik urrutiratzen zebilela.
Hasieran sekulako konfiantza hartu zuen irekin, eta orain gezurretan abilela uste du. Isaiasek sekulako azpijokoa egin du berarekin. Edarto engainatuta dauka semea. Anaia ezagutzen nuelako handa nengoen, baina nik uste baino maltzur eta doiorragoa da. Ederra, Perla. Eta Angela non dagoen ez dakizu. Eta ni zure koainetaren kasua aztertuko banu. Ezin zara horretan sartu, kasu honek ez dauka zer ikusirik ertzaintzarekin. Bueno, baina beharretik kanpo hartuko nuke astia horretarako? Hori egingo zenuke negatik? Pozarren gainera. Hala bada, eskerrik asko. Emakume aparta zara. Andoni, badut gauza bat zuri esateko. Bueno, gara izala berandu etxeratu, berdin-berdin entzun beharko dute emaztearen erretolika, baita. Hortaz, berandu joate erabaki dut. Horrela gutxienez, herrieta egiteko motiborik izango du. Sarri, patxaraz, gizona hartu zozer. Bai. Garagardo bat mesedez, bai? Bai, oratxe. Bueno, bueno. Ta, zer dugu, ba? Bueno, hemen txe. Bai. Aparte gorik, ez eraz.